Resaca pasa, resaca pasa. Resaca pasa, resaca pasa, resaca pasa. Bueno, ya está. Azken atala. Bai. Qué por fin. fuerte. Por fin. Bai. Bai, pixkat bai. Baina... Baina- Oso politi zen da guztia. Baina ez da erresa, ez? Dena gure kabuz. Ez Egitea, bueno, gure kabuz eta hemen dagoen jende guztiarekin. No, jende dana zegaur dakau publiko bat. Kristona. Bai. Baina politxa izan da. Bai. Oso. Intensua. Momentu txarrak, ez? Bastante... Bai, bronkaren bat, egun batean borraka bota zenean. Hombre, Palito. wow. Palito korrektibo. Bai. Arziak ina bai, baina... Nik ere igandetan pazientziak itxio, ez, bakizuen. Bai. Orduan, kosta hoin da. Bai. Baina ondo junda, eta jaugea 9. atalea ere. Zuk ustezu Iker, egongo dala, 2. denboraldi bat? Bate daki. Resaca pasa bi. Neregatik, printzipioz bai. Ikusi beharko zan. Ikusi ez bezala nik bai tarea asko egitea ez dut ematen. Da, behatzen banauzu gauza asko egitea, saturatu egiten naiz. Orduan, igual laguntza gehiago ukitan nik egingo nuke. Nere kabuz, ikusi beharko zen, baina printzipioz, nere botua baietz, nire uste bezaren pila bat egitea bigarren bat, eraz. Nire txik ere, lo único, baldin badu baten bat hortikan nahi doana babestu laguntza bat eman, beti... Zehaskatzen bendikan? Bai. Vale. Por lo que sea, matematika entzutzen dugu beti ator. Ze, bueno, hemen doz ian eta iraia beti astero, eta usteia pixka kantzau bendiala, ez, gurekin. Baina, bueno, bai, eta, bueno, egon, porque niñakat kriston beru, haukentzen, hijo. Ekainak zazpi, ez? Zango nuke, zehazki. Ekainak zazpi, ala. Zuk uste? Bai, Zuk uste? ai, 2 astetan justo udara, San Juan Hori da, gaua. San Juanak. San Juan Qué gaua. fuerte. Bai. Gogua udaka. Ba. Eskerrik asko. Bai. Udia dator. Oportera? Non baitera zoaz, udaran? Bueno, momentu hontan Indonesian egongo nahi. Eta zaude. Noi. Horretxerta supuestamente. Nahi, hemen eta Indonesian, vale, perfecto. leko igualetan. Bai, Perfecto. bai, bilekutan. Pero Zuk zehozea asmoak asu... Ez dakit, Algarbera. Bai da, hau? Madeleine Maken. Ni ondan noi, jende asko, Ba, gaurko atala, azken atal bezala, daka niri asko uste zaten gai bat, dala manifestau edo ez. Zuk uste zu gauzak manifestauen biaiala edo ez diala manifestau bihar. Erabaki politiko bezala bai, beti. Manifestazioan alde gaude. Eta bizitzan, bai, ez? Nik uste zu edazu konfiatzen, ez? Zagazu gogorik, ez dala aterako. Hortik antzoaz, ez? Ulertzen dut. Bai, grazie da. Osa, jendeak esate igual manifestatzia aldezulaka fau edo aldala gaizkierten. Nola manifestatzen zu gauzak? Nola? Nik askotan, eske doz manifestatzeko bi modu. Bat da, aldezuna zuk sinistu, eta zure buruan sinistu eta behin da berriz esan pasauko dala, eta bestetik do, altuan esatia. Jendeari txatea. Jendia, ingurua, edo altuan hori Zu manifestatzia. bakarrikan, ispilu Ez. Jendiai. Nahi, bazo izpiluan ere, Noski. baina jendiai. Eta ni nahi manifestatzean aldekoa, Beti manifestatzet, beti izan dut eta gauzak ondo ateazat momentuz behintzat. Hau manifestauzen un? Noiz bait, jendeari... Ni manifesta... Bai ez, baina. Venga, bai. Vale. Baina, realmente, ez hau, bai manifestau izan dut beti, nik egun ematen podcast bat eukiket, eta hemen noi. Vale. Ezala izan... Igual manifestau noan zuk proposatzia, ez, podcasta etxia. Seguro. Fijo. Bai, nik uste horre laguntzen dula, badago zerbait horrez. Fijo, bai. Osea, nik honekin nahet esan, nik bai manifestatzet ere urrengo denboraldi bat egotia. Vale. Adibidez. Vale. Osea, nire buruan da, como ja, posible bezala ikustet, eta askotan altuan esatet, hori, tipo, urrengo denboraldi ez dakigu zela, baina ingeu. Orduan, ja manifestatzen momentuan gauzak mugitzen azteian ikustet, eta gauzak hobeto juteia. Vale, manifestau, eta hitz egin jendeakin bai, ez? Eta gestioak egin Hori da. bai. Ez manifestau bakarrikan, zaian du laguntu zen ni inundu dako. Osea, ezintzea gehiago manifestauta listo. Hori danan gestiona hori da. Hori da. Bale, honekin pasoko gea gure atal guztokoenea, ez? Bai. Eta jendian guztokoenea. Bai. Ez, jendia asko gusta ezako. Nik uste baietz, ikusten da... Emateu bai. Maitasun baten dio jendeak, horreki, así que... Bagazen pasatzea. Drama? Da kuriosidadian. Zalaxi ez? Perfecto. Atales atal txarro dijo, Bai. Bueno, Galdu dugu. sin más. Dira, zer gara izu, aste honetan, nire? Bai,
Aste honetan noi, udia dator, Mm, bukaudet miluzen nauan lanian, eta bukaudet miluze. bai. Eta bueno, datorru dia eta ez dakiz zer etorriko dan. Gauzia da, nire drama bat, beti izan dana da, ezin eta guantau pertsona horrek, esateuenak, ba, sobre la marcha. Ni nahi Badakit. izatela, justo, Badakit. Ez da zo batatzen orduan, Laga bukatzen, Vale, bukatu. Beti pentsa izan dut, ez eta bandatzen olako jendia, zeni nahi muy dana Bai, planeau, kuadrikulada, bai, ikusi dana etorri da. planeauta, no seke, guztaitza dana organizauta eukitzia, orokorrian, bai, danian. Vale. Ba, pasau zatena da, denboriakin kontero nahiela horrek ez ditxela ba, oza, ez di balixo, ez ditx funtzionatzen. Enbiar izan nahi beste modu batea organizau, eta enbiar izan dut improvisau. Vale. Orduan kontero nahi urtiekin sobre la marcha junbiar nahiera, pixkat. Bai. Osea, bai nire inguruan jendia hola duelako, eta irutzat, Divertigarria da. bai, irutzat gauzak hobetu bezala sobre la marcha. Orduan bai eta azken urtetan sobre la marcha kontzeptu hori asko barnera udetela. Eta uda honetan, horrekin. bai, osea, pixka forzadamente izan da, no? Enbiar dela. Baina, bai, nire inguruan ere badakat jende asko, hola. Eta, bai txane guztet, gitxinaka hola bihurtu nahiela. Ba, uda honetan, eta bai, iraia behi dani badakitz iraian donostin biziko nahiela. Seguro? Oain dio ez dakate txeik. Ah, vale. Manifestatzen Iker. Vale. Ez dakate txeik, baina... Da zu lanik ere, eh? Ez dakat lanik ere hortan joa. Vale. Sobre la marcha konstante baten jarraitzet, eta nik uste urrengo urte arte hola jarraitzuketela, ze momentuz, noi pixkat hori, badakat inseguridade hori, ez dakatela gize momentuz lanik, baina, bai, badakitz bilauketela, orduan noi hori, pixka sobre la marcha momentu hortan, usteet bietelako ere, ezagustatzen. Guapo momentu hori, ez da gazen zer kontrolpean. Ezagustatzen ere eukitzia iraiako zen lotuta, edo, orduan nua pixkat, proiektu ez proiektu, eta ikusiko da noa eiatzen nahi da, noa eramate itxen. Bide honek, ez? Bai. Ba, nik uste trabakiona dela. Manifestazioaren hildotik joan da, egin dolako trampa linguistiko bat, eta hartu dut manifestazio, baina manifestazio politiko gisa ez manifestatu hori. Ah, bale. Ni beti izan izazu manifestazio zalea, egia da ez da gehiagitara joan. Eta joan izan bali naiz pixat arrozale bat gehiago bezala joan izela horratzean bulto egitea. Baina beti izan izazu zalea ere bai kantikoenak, oso kantiko politak egiten dira. Egia da, giro polita zaten da, beti batek ezite. Eta erantzun, gero pertsona hori gehatzen dala beha bakarrik irugarren aldiz errepikatzen. Hau ja ez, bai. Momente inkomodo batzuk, baina, bai. Ba, beti zaten oso manifestazio zalea. Eta pixatola, nire ere bai gauza demografikoak eta sortez ez delako ere bai, eta jendeanak egon ez pixatu ditzen, adibidez, historiako manifestazio handienak. Eta zenbat jende batu den manifestazio horietan. Hirugarren postuan, historiako hirugarren postuan dago, hau oso polita, Manila, Filipinas. Bai. Manila, Filipinasen, gontzela manifestazio bat, 2 milioi pertsona batu ziren toki berdinean, Gipuzkoa 3 aldiz, kasi, oso hori. Hori da. Bai. Usta usat kalkulua. Bai, ez, Gipuzko adibide bezala erabiltzea. Campos de fútbol, oza, Gipuzkoaz. Gipuzkoa, bai, bale. 2 milioi pertsona batu zirela hor, eta lortu zuten diktadorea, Ferdinand Marcos, zuten botatzea gobernutikan, eta jarri ziren, pues, jo que sé, pues beste bat. Vale. Seguro que... Obio edo... Pixat. Jatorro. Supongo. Pues diktadorea baino pixatu beto eta zaila, no? Gero bigarren postuan, Madriden, 2004an, izan zen 11M-agatik. Ez da gira izte protestatu ezakezun, en plan... Da protestat ez, kamutxa, ez? Plan, isis tal, parar, mesedez. Ja, bueno, dakit. Baina, bueno, bai, 2,3 milioi pertsona batu ziren horren terrorismoaren aurka. Eta lehenengo postu izan zen, Italian Roman 3 milioi pertsonekin Iraken inbasioaren aurka. Estatu batu azitzen Iraken, eta... 2003an. Esango que zu gaio zinen urtean, ez? Ni hortxe jaixo. Hoi da. Hau, reklamo politiko ez dela, manifestatzean alde gaude. Guztiz. Eta manifestazio guztiak printzipiozatik bai, eta gero ja ikusiko ez zegatik anez, baina beti borrokaren alde. Ados. Dos pertsona diferentiak, ez? Bai. Duazenak pankartan, duazenak tipo bigarren filan, o erdialdian, edo atzian. Zer zea? Azken filan. Bai. Azken filan, beti.
Zuze. Hori te pega ez. mikrofono hartzea. Da. Seguro. Ez hainbesteako. Bai. Tipo erdixan. nik Vale, uste dut. ni ez. Osa, pasau gabe, Bai, jo bai ez, atope gabe. a tope, Bai. manifestazioen alde. Bueno, gaur azken atal bezala, Bai. atal berezisa da gaurkoa, eta orduan, ilusio handia etxe segun, ekartzia gure bigonbidatu. Gurekin egon den jendeak arreuga. Hori da, gure jendia, ez? Hori da. Lagundu igun jendia, gurekin ondan jendia. Hori da. Eta oango hontan, neginunekare gure kolaboratzaileak, baina pixkat euran ataletik kanpo, ez? Orduan hemen gurekin dakau. Aramburu eta Mikel Martínez. Aixo! Zan biharra do, Janireke ezin zoala, orduan Bai. ezin izan dela etorri. Ba, gutxio. Janire hemendik matxo handi bat, gure partez. Muxu bat. Eta zelan, zuek? Zelan zozte? Oporretara goaz, Inigo. Bai, Finikitoa sinatu berri dugu. Azin hau zue? Amaitu garrezaka pasa, Bai. kalera goaz. nik gastatu dut ja finikita. Ez nahi zoporreta jun. Niretzako gintzet oso berezi da gaur hemen zuekin egotea. Oh, Inigo eta biok egon Ua, ginen batera bueno. klasean. Bai, Nork esango zuen urtebete geroago hemen txegongo ginela, egia da. podcast batean elkarrekin. Egia da, nien itzen asko juten klasea. Non dago Inigo Aramburu? Benetan? Bai. Elotza. Eta Egia da. Egia da, esan zen nazkatu Inigo, ginen. Mikel, igo bideoak, Euskara. euskaraz. bai, zuk animatu zenun, Bai. Bai. Jose Nik esaten nion, Poli. Michel, venga, euskera Michel. zin. Michel. Netzako da Michel, netzako da Michel. Michel. Bai, venga, Michel, tal. Bai, venga, ino, venga, ba. Joder, ze Gainea, politxa. esango dizuet baitare, Iker izan zala, aurreneko pertsona nekin bideo kolaboratibo bat grabatu Egia da. zona. Inork nekin grabau nahi etzonen, hortxe hontzan Iker Iribarren, Egia al da. pie del momentu cañón. da niñok esan nahi zurekin grabo. Inork etzon grabau nahi nekin. Inigorekin. Eta, Egia. eta Iker idatzi nion, eta setxun esan zian bai, orduan, ba oso berezia da, gaurko Bai. egune. Eta Inigo, zuzara hemen aditua. Zein da aurtengo udako outfit aproposena? Egia da. Boa, nik Oso horrena galdera. jasko. Ah, Zaizun oso ere galdera. outfita. Piskat oso beraniego etorri zate zuek, ez? Bai, gaurko asmoa hori izan apur bateak Bai. ustea zein izango litzeken aurtengo udako outfit aproposena, eta bi eredu ekarri ditugu, alde Ah, bai. batetik Mikelena, Mhm. eta gero nerea. Mikel, konta iguzu zure udako outfite zein izango litzeken. Bueno, ikusten duzue alkandora bat. eta Manga motza, Hawaiiko zera hau. Eta nola egiten den. Kollarea. Kollar bat, Hau. bueno. Eta hemen txor, benido men. Galtza luziak piskat, galtza luzek, Michel, Bai, arean. bai. nik uste bero. Eta azpitik kamiseta txuri jantzi duzu, Ja, claro. ala ibil... Udan ala ibiliko Aia, zea. Inigo, ez. Egurra emango didazu, Inigo. Ez? Ez? Hain naiz deskripzio objektibo bat, iken beste. Ez zaizu gustatzen Inigo nire outfita. Esan egia, Inigo. Egi edan da nahi kollarea... Bueno, Diferentea. diferentea da, hoi da. Diferentea. Ezberdine, Ezberdine. ezberdine da. Ezberdine. Eta Oso ondo. zuk inigo ze outfit ekarri diguzu, ba? Nik uste nerea urtengo udako bibra izango dala alkandora eta galtza luzek rollo liozkoa, Luzea? fresko... Zebero, basta. Ni galtza luze zalea naiz. Ni ere Estilo gero- gehiago bai. galtzea ere, ez, Nik uste baiet, Ni ezta? gero eta geixo, Bai. Hola, gona luziak, galtza Bai. luziak. Gero eta Bai. geixo kostatezat motza jastia. Bai, aigia bueltatzen Egia da. erdiaroa pixkat. Fiskat bai, eske galtza horrek badia piskatola, como... Bai, Ja. nire gaurko galtzak die, ba, nahiko perroflautiko alde batetik, Mhm. baino gero, Ikusi, pijito toke bat Gero egotea. bai, oso lokarri polita. Lo- Lokarria, sokaba. Eta Bai. turinetakoak. Itxas lokarria pixat. nire oinetakok Erakutxe. die izan Besteak daitezke beste, altza el beste. culmen de la horterada, die cangrejera Bai, clásico. Bai. Que te pueden parecer lo más sortera del mundo, edo, Bueno. bueno, modernita besteipekoa. Totalmente. Orduan, Mira, ba, eske zuk Era zuri manda hori... modernitan, nik era manda, pues... Bueno, que- ikusi beharko zaitugu, kangrejerak. Bai, ikusi loko, ikusi Zuri loko. ondo gatzezatzu zara, Bueno, como... ez dakit ba. Iker, eta zuk? Zer? Zer gantziko duzu aurten gudan? Ba, hori zen barrio hori, proposta bezala berre egun ematean, laguntzen hauen erosketa batzuk egitea. Kangrejera batzuk? Galdutan ari udako outfitarekin. Duela bi urtetik ez dela, ez renomatu, ez galtzak, ez kamisetak, ez ezer, ez. Eta pare bat aholku espetu behar nizkion. Ez que ni olako zeuzekin, tio, ez dakit ikusten ez. Que igual ez da zure estilua. Ez. Ez da bere estilua, tio. Nik Ez uste que- Nahiko Iker, nuke. jarraitu beharko zenukela apur bat zure Nire hildotik, hildotik. Mm. kamiseta cropped, Bai. box fit, eta gero galtza motzakin bai ikusten zaituala, Vale. kargo estilokok,
Eta ondoren, nahi gustauko litzaiake zu ikustea, gaur ian etorri zaigun bezalaxe galtzerbitxuri eta mokasin batzukin. Buah. Ahí va. Ja. Ja. Oso guapo dagoela, oso ja ozen bezala. Emango lizuke tuakel. Bai, vale, ba... Nik uste bai. Han eta zuze jantziko dezu urtengo udan. Ja, eske ni nahi pixkat... Aurreko urtean hasi nintzen erabiltzen, gona luziak eta hola, eta pixkat hasi nintzen hippie estilu ez hippie. Baina pixkat maz, luziak, Bai. gauza oso sueltuak. Baina urten ez dakit, egisa da jaen nahiela atrebitzen galtza motzak jastea. Como, Oso motzak. Oso motzak ez. Shorts. Horrek ezin dut ja. Baina pixkat luziauak Bai. eta... Shortak pasa dira. Nik uste ja. Pasadien. Horreia ez tia jasten. Eman zuen, eman beharreko guztue. Nahikoa. Hobenak eman da, bai. Ze pasa da, Mikel? Bueno, ba, orain dela hilabete bat, Bai, dakizuenez, Amaia Montero, bai, zuri zen, Laura Bai. Ipalde bangokera, bai. ni berta joan nintzen, bakarretak ezkit laupa besti, Zentzu? baina, Por rosas, eso esperaba con la carita empapada que llegaras con rosas. con mil rosas para ti, edo para mí, ez dakit. Nik ez dakit. Eta, Ez dakizu? nire... Txo. Bai, Kanta hori. Kanta hori ez dakizu estremio. Bai, Eta... Ez Neu, dakit. diakila dela. La reina del pop. Hori Txai, bai. Iker baina hori. Donostiarra izan da. Que Dios. poca vergüenza. Montero bisakoa ez duen ez da bat eman, Ez, gaixi Oso... Ja, ez que nire izan die bastante kuadro. Eta? Ni albokari begiratzen eta albokoa. Eta hor esan nuen, bale, Bai, ez eazu, no? bai. Eta justu nire lekure iritsi, eta nire aurrean Javi Hoyos. zegoen. Ostra. Javi Ezagutzen Hoyos. duzu, The one and only. Exclusiva, resaka pasa, Javi Hoyosen bideoa daukagu, ikusiko dugu. Kaixo, resaka pasa, Javi Hoyosekin nago, kaixo, exclusiva Javi Hoyo. Resaka pasa, Javi Hoyos. Un saludo. Euskaraz dakizu? Pixka bat. Bai, no mucho. Chisme asko dago resaka pasan, Javi. Hay mucho chisme. No, vale. ¿Y cómo se dice salseo en euskera? Saltzeoa. Salseoa. Salseoa dugu, bai. Ez dakit. Salseoa. Ni esker, Javi. Jatorraskoa gure Javi. Jatorrasko. Oso Bai. gatorra. Zuloak. Xabi Zulak, Xabi Zuloak. Zulak. Ai, fila guztau zat, Xabi Zuloak. Tiene su... Ahí va. Ahí va. Ba, me encanta zuei eukitzia podcastia benetan, ze gaina irutzat ikusten dala zuen beste parte bat ere. Osa, Bai. sarietan ikusten danaz gain, Bai. nik ere honen bitzartez ezautu zaitzuet eta Ja. superpoli... Osa, bai, hemen Eta- ezautu gea, Eta orduan. oso Egia da. guapo genituztela, bai. Oso guai. Osa, benetan eskerrak ze oso atal honak indezue. Landua. Mila esker. Bai. Mila Esker. esker. Esker honetan. Eskerrik asko Benetan. zuei guri olako plataforma ematerren. Plazer Bai, bat bai, izan mesedez. da. Osa, zuekin Plazera. kontau behar ginen baio, bai. Mm. Baio, bai. Eta eskerrik gurea. asko gugan sinisteagatik. Hobenak Hori zeaten. da, gugan sinisteagatik. Hobenak Nintzen bidean. independentea. Eta oain? Baina orain afiliatua eta Hori da. plataforma. Oain berriz bueltauko zein. Baina hain ja finikitoa kobrau dezula, ja berez independientea. Espero Ba, mila esker. etorkizunean berriro gotea, Hori ez? da. Hori da. A ber, gazen manifestatzea. Hori da. Alare. A ver, Ni ez naiz, Xio. ni ez naiz altu manifestatzen aldekoa. Ez? Nahiko superstiziosoa naiz. Eta Bai. etzat gustatzen altun esate, Bueno, iruditzen zat ez orduan, dala barrutik. beteko. Bajatu daiteke. Bai, ordun barrua manifesta, Bai, Bai, eh? gazen berdina barrutik gertatzen zait, manifestatzea. Perfecto. Bai, Berdina barrua, gertatzen zait. barrua, Barruan. barrua. Perfecto. Bai, ya está. Ba, mila Mila esker esker. politek, placer bat. Eta bueltarte, ez? Buelta arte. Guda ona pasa. Ari da. Eta resaka aje asko izan. Asko izan. Ba, errezaka pasa asko izan, eta ez bota asko faltan guri. Ez? Laizteko dela. Bai. Laizter gareta. Eskerrik asko, bikote. Iker, mi esker. Zuei. Bueno, ba... Ja, maitzen nahi, ja, azken txampa. Eta eskertu bezala, mundu guzti eskertu dugu lehendi egon dela gurekin, aste guzti hauetan laguntzen eta guzti hori. Ezin dugu aztu, gauza oinarrizkoenetakoa dela, lokal hau nun gauden, ez? Bai. Lokal hau utzi digute, gure kontrol estudioko lagunek, Malen eta Orgak, eta ba, eskertzeko eta ere bai cariño muestra dezela, ez? Gaurkoan, gure gitu hemen, así que txalo bero bat. A ver, dizu...
Kaixo, Ondo? bai. Zer dala eta en ke momento esan zinuten idea ona zela guri lokala lagatzia. Nik uste dut hor kolaboratu nula nik pixat, Bai, Bai, asko. Bai. Bastante txapa sartu zinuen. Bai. Ez. Nik uste dut bai ez, gaixi gatzaren erekin igual, bai. Ja, Lagunak igual, pixat aprotxatu bai. claro, lagunak zeate, horretxio, pixkat. Vale. Bai. Eta zuek adibidez hemen tatuajiak etzen dituzu, ez? Bai. Zer da hola geixen etxe zuen tatuajia? Jendiak ze eskatzeo geixen? Ba, tatuaje txikiak, hitzak, ilargitxoak ebai. Ilargitxo. Bai, ilargia Ilargitxo. oso tipikoa da. Hain Bai. Bai. Bai, Ilargitxo. ez dakat ilargiriko hendio. Oaindik. Ez ezagutatu nolako hain mitikoak, baina niri adiez bai guzta izatazko, como txikixak ez dakize, baina, bueno, lehenik bai esan ditzela, tipo, behi dauditxe eta zer izagute ezatzu, finak edo potilo dani, bueno, finak ez dakize eta behi dauditxe eta, tipo, ez diala finak. Ez diala. Gero kontau diot, nik nitxun tatuaje batzuk, honek hirurak adibidez, Mexiko nahi nitxula, Mexikoko lagun batek intziala, eta, bueno, ala moduz, esan gehu. Bai. Orduan, igual ez tegu zuek askoz hobetengo zue, askoz fina hau eta bar. Eta zuen Ja, baino. hau ikusutar, eta zuen estilo favoritoa zein da? Igual nik ez de ulertuko, baina legu jarrikera pasio batzuk ikusteko, edo zein da zuei gehien dezuna tatuatzeko. Bada zue? Edo ez? Bai. Bai, niri animaliak eta letrak, Animaliak eta letrak. bai, datak, izenak, Bira, bale. baina baita eskatzen. Bai, edo Bai, zer gauza. Bai. Baina, bai, kurioso izan behar da, no? Dibujatzia, porque orduak pasauko zue dibujo batzuk Bai. etxen. Bai, hori da, bai, Osea- hori da bezeraren ideiak, Are. ba, Zein da adibidez geixen tardo dezuen tatuajia etxen? egunak esango nuke. Bai. Egunak? Bai, Bueno, ni ez zu bai. Ja, zuk Zen dituzu ite gehiago ditut txikiagoak, bai. Osa, bereko harriako bat lagune bai, duela Bai, gutxi duzu. zula. hemendikan, ba, honeaino. Zate zuen. Bai, bai. Dragoi bat, bai. Bai. Eren sugea igual. Bai, Ke fuerte. Jarriko dugu. Es que Jarriko nik enoan tatuauko gauza olakoik, Bai, ni bai. koña. Zuk Osea, adibidez, esan deguna. zu malen asko dakazu. Bai. Arrazoia dake? Lehenengoak bai, baina gero ja ez. Gero ja, zizu. Bai, eske adiktiboa dau. Claro, Egun gehiago nahi dituzu, eta ja... Normal. Eta gainera, Gorka ez dakazu asko, no? Nik ez Ikustetara? da ikusten, nireak. Bale, Ah. hankatu. Hankek uste. Bai, hori da. Edo zer gauza, Kontrol Studio edo gure Instagramei idatzi, eta Hemen jarriko Hemen no, dugu. hemen edo hemen. Ba, Hori da. naizuenean badakizue Kontrol Studio, hemen dakazu tatuajiak etxeko Bai, nahi aurretiaz. ezunean, idatzi. Eo ze ideik euki gabe ere, Bai, bai, bai. Eo ze bai. tamaina, Eo ze gauza, no? Bai, bai, bai. eta edo ze etxeko Edoze prest. Bai, gauza. bai, bai, bai. Bale, Bai, bale. bai. Guk askotan nahi dugu, komentatu dugu, nahi dolain tatuajia, denbora aldixan ziar bai ongea komentatzen. joaitzakia, Justo, tatuaje estudixuan goz, grabatu ustez, bai, bai, bakotza bat, bakoitzak bat. ja Eta ez da pentsado. izango RP. Eta ez da RP, osea, eske, Ez da horrek nik esan dute, bai, tatuatzea guaz, azken Natalia, da, zein bizue RP, bai, klaro, amei RP, txabal. Ez da horrelako izan izango. Ez mozain zerauta. Errazaka pasadozko matxedeu, beti ukiko isau kariñua, baina ez guaz hori tatuatzea, beste ez tatu aukeu, Bai, ez? Eta zuen lagunduko iguzu, ez? Preso ez Bale, dela bai, bai. guntzeko. Perfecto. ba, Ba, honekin lagan geu atala, ez? bai, nik uste dut bai, ez? Bugatu ja, ez? Ke Honekin ja, fuerte. bugatzen da Ya denboraldia. Demora isa Eta bukatzen gara izan da. gauden. Bai, Eta, aber, bueltatzen gean, bai. Zula zei, hartuko zuxe da arnasan ni gandik. arnaza, udan hartuk eta arnaza behar dezula, pixkat, bai. pixkat, Espazio puntu bat, bai. bai. Eta hori, aber, bueltango zen, Bai, seguru ba, Seguru baietz. kazen manifestatzea. Eta horixe, ba, beste gabe, oain tatuauko gehat, ikusiko zue ze tatuaje etxen duen. Orduan, amendik despeditxu etxen geha. Bai, hori da. Hala, Besan Agur da, danoi. pixu bat, laizten arte. Agur. Resaca pasa. Resaca pasa. Resaca pasa, resaca pasa, resaca pasa.
Resaca pasa.